hemen gaude etorkizunaren beste saio batean, zerogarren atalean kontatu genizuen zer egitera gindoazen, beraz entzunez pixka bat han azaltzen du guztiz etorkizunen espekulazio honetan, joko honetan zertan gabiltzan, baina oraingoan energiari begiratuko diogu eta horren arabera egingo ditugu de espekulazio guztiak. Eta horretarako gurekin daude gaur ere Xabi Landabidea, jo. Egunon, Arratsaldeon, Gabon. Eta Ane Barrategi. Egunon. Eta gaurkoan esan bezala, energiari begiratuz hasiko gara eta ohikoa den bezala sarrera txiki bat hori bai egingo dugu erabiltzen dugu markoari buruz, kontatuz zen nolako etorkizunak lantzera goazen eta zein izango den dinamika, baina horren ostean hasiko gara salto egiten etorkizun horietatik bata bestetik eta horrela izango da gure solasaldia. Ane, nahi badezu komentatu pixkat? Bai, espekulatzeko Jim Leightorren lau arketipoetan oinarritutako etorkizuneko argertokien metodoa erabiliko dugu. Jim Leightorrek lau etorkizun proposatzen ditu espekulatzerako orduan, bata da jarraikortasuna, bestea kolapsoa, disiplina eta eraldaketa. Eta arketipo hauek ez dira ez onak ez txarrak, ez dira ez positiboak ez negatiboak, onak eta txarrak dira aldi berean, eta bietara interpretatu daitezke, baina bai planteatzen dute arku narratibo moduko bat, ez? Jarraikortasunean, gaur egun daukagun egoeran nolabait estrapolatu eta areagotuko litzateke, kolapsoan, kolapso bat eman da, eta hor eszenatoki bat planteatzen da. Disiplinan, gizarte arautua eta disiplinatu bat irudikatu beharko genuke, ez? Eta eraldaketan, sakoneko transformazioak eraldaketak eman dira eta hor planteatutako agertoki batetan oinarrike. Orduan horrek erabiliko ditugu, beta horreko horiek jantziko ditugu eta aleginduko gara energiaren gaia lau beta horreko horietatik irudikatzen, ez? Etorkizunera estrapolatzen. Eta gero emango dugu erantzun definitibo bat, zer den gertatuko dena. Hori da, naiz eta etorkizuna ez dan existitzen, guk egingo dugu iragarpen ariketa. Porque sí. Pura ciencia. Kuesti zientifiko. Eta maitere gustatzen zaigu, hasi baino lehen, burujabetzaren perspektiban kokatzea eta karta hori ere mahai gainean jartzea, hau da, etorkizun burujabetzaren perspektibatik energiak ze forma hartu zezaken, interesgarria iruditzegulako ideia hor mahai gainean edo gure ingurunean egotea, naiz eta ez izan, ideia bakarra jokoan eta agertuko diren eszenatoki horietan, segurazki honen burujabetza honen kontrako beste perspektiba batzuk ere. Baina, karta bat gehiago bezala, oraingoan energia eredu eta demokrazia ardatzetik abiatuta, pixkat puntu Via Campesinak elikadurarekin egindako perspektiba berean, Xarxa per la Soberanía Energética egin zuen horren moldaketa bat, eta nik topatu dut testua Aroa Elortzaren testu batean, eta orduan ekarriko dut pixkat energiaren burujabetzaren perspektiba, burujabetza energetikoaren perspektiba hori, nola definitu genezake eta ze ardatz dauden eta hori pixka bat. Orduan, beraiek planteatzen duten moduan, norbanako kontzienteek, komunitateek eta herri energia sortzeari, banatzeari eta kontsumitzeari buruz, beren erabakiak hartzen duten eskubide energia horiek egoera ekologiko, sozial, ekonomiko eta kulturalerako egokiak izan daitezen, eta beti ere hirugarrenei negatiboki eragiten ez badiete garatzeko eskubide edo burujabetza bi buruz ari gara. Aldaketa sakon hau bultzatzeko, lau ardatz izan daitezkenak, demokrazia, baliabideen jabetzaren eta kontrolaren sozializazioa, alegia, ingurumenaren iraunkortasuna, energiaren sorkuntza jatorri berriztagarrietatik izatea beti ere beste burujabetzak oztopatu gabe, hazkuntza eredua, baliabide mugatuko planeta edo lurraldea izanik, energia beharrak murriztea, modu ekonomikoki sostengarrian, eta azkena, kaso, lekuko ekoizpena eta deszentralizazioan ere pentsatzea, tokiko energia horren produkzio eta erabileran edo kontsumoan. Labur bilduz, hola azkar esateko, burujabetzaren bidean honakoa da bilatu beharko litzateken energia eredu burujabea edo.
Norbanako eta komunitate eskala duen eredua, beharrak ekosistemara egokitua izango dituena, inguru giroaren zaintza izango duena energia elikadura burujabetzaren oinarri, eta resilientziarako gaitasuna eta garapen komunitarioa helburu izango dituena. Hori litzateke energia burujabetza ez perfektu, baina bai propositibo honetan planteatuko litzatekena. Eta hori mai gainean, jada hasiko gara gure etorkizunen jokoan, eta... Ez dakigu ze eszenario irtengo den, ezta? Ez dakigu. Ez dakigu, eta hanek egingo du eszenatoki bakoitzaren sarreran olako egoeraren deskripzio txiki bat, eta gero eztabaida irikitzen da, eta aurrengo etorkizunera salto egingo dugu, eta horrela izango da dinamika. Bai? Lehenengoa, kolapsoa. Kolapsoa! 2050 abenduaren 3an gaude. 40. hamarkadako gerrate handiaren amaieratik hona gauza asko aldatu dira. Hamarkada askotan zehar, iparralde globaleko konpainia eta estatu handiek esneri gabe geratzen ari zen behi bati alik eta etekin handiena ateratzen alegindu ziren eta ez ziren egokitu. Ez zuten jo berriztagarrietan oinarritutako energia eredu baterantz eta ez zuten eredu lokalago baten aldeko aposturik egin. Enpresa handiek porrot egin dute. Elektrizitaterik gabe geratzen ari ziren etxeetan, fabriketan, horrekin batera erabateko kaosa heldu zen. Temperatura globalaren igoera bizkortu egin zen eta gerrak iritsi ziren, bata bestearen atzetik. Testuinguru honetan, komunitate txikiak eta norbanakoak energia eskuratu eta erabiltzen ari dira sistema deszentralizatuen bidez. Berdinen artean, birbanatuak minisareetan eta etxeko soluzio fotovoltaiko bidez sarera konektatu gabe. Oraindik milioika pertsona bizi dira energia iturri egonkorretara sarbiderik gabe. Horrek ordena soziala osoa eraldatzea eragin du. Guatxi. Sistema erori da, ez? Eta jendeak, energia lortzeko do it yourself mekanismoak erabiltzen ditu, baina zaurgarritasun handiarekin, ez? Ez dago sare orokor bati lotuta. Bakoitza dauka bere produzitzeko, ez? Unitate autonomo horiek nahiko prekarioa direnak, horrela irudikatzen dugu. Daukanak dauka, ez daukanak ez dauka, eta apurtzen denean, pues... Bai, hori da. Hemen, oso interesgarri iruditzen zait, nola aipatzen duen eszenario honek, egon ziren, edo gu orain benetan gauden abundantzia energetikoko aroan, bazegoen aukera moldaketa batzuk egiteko, edo nolabait bestelako, eta etzela egin, ezta? Osa, hemen ez dakigu zebelan gertatu zen kolapso hori, baina badakigu ez zirela egin aldaketa horiek, edo gokitzapen hori etzela egun. Bai, berandu heldu dira, ez? Eta ez nintzen dabe... Bai, zen gauzak... erdi gaizki bada ere, oraindik konpongarria direnean, oraindik dazkazu resorte batzuk hori egiteko, bai? Da, kasu honetan, litzateke energiari buruzko eraldaketa bat egitea. Energiari gabe egitea eraldaketa bat, asko zer zailagoa da, claro. Trera galtzen duzu, ez? Nola bait. Pentsatzen, ez dituzu, tresnerian, simple batean, tresnerian bertan pentsatuta, nola erabiliko duzu tresna elektriko bat, akaso energia eskazia baten dagoen egoera batean, Claro, sortu panel fotovoltaiko bat, argindarri gabe, ez? Yupi! No retorno, ez? Bai. Puntu horretan da gaudela ematen du kolapso eszenatokietan, punto no retorno. Orduan, beti, pentsatzen jarrita, ez? Segurazki, beroa mantentzeari lotutako edo beroa edo beste egoera batean, hotza lortzeko egoeretan gaude, kobazuloak akaso berrituko ditugu edo egiturak hori baimentzen dutenak, ura izango da oso garrantzitsua, airea izan daiteke oso garrantzitsua, zen fotovoltaika baino airetik errezagoa dirudi energia era ohikoan ateatzea, errotak egon dira, eta mareak ere izan daitezke, edo itsasoa edo ibaiak izan daitezke energia iturri. Energia iturri horiek modu autonomoan eta unitate txikietan eskuratzeko gaitasuna egongo litzateke? Nik imaginatzen dudanagatik, ez? Fotovoltaika adibidez zaila litzateke.
Nahi iruditzen zait, ez? Pala bat jartzea herri joan, denoi okurritzen zaigun gauza bada. Eta mareekin, badirudi, igual, zaiagoa izan daitekela, baina marea errota bat, oso horreza da, reservatu gura, igotzen denean marea, estankatu, eta gero utzi bere kaxa zehatzen, eta berriro ere, pala bat jarri, leku horretan. Giratu desan, Osa, sistema mekaniko eta txikio egitera bueltatu beharko gineatekela, nola bait? Eta gero interesgarria litzateke akaso lantzea modeloak nun bakoitzak bere bomberadaren bidez energia kaptatzen edo sortzenko gaitasuna daukan, hori akumulatzeko mekanismoa beharko dira. Eta akumulatzea izaten da energiaren arazotako bat. Claro, zelan gordez. Eta bestea garraiatzea eta lotzea, sareak. Zen berriro, zibilizazio bat izan nahiko badugu, ez? Akaso, pentsatu behar dugu, bai, autonomiaren partetik bai, baina gero ere... Ez badago sare bat ilotuta... Eta ze modelok lagunduko luke, bakoitzak bere erabanatuan eraikitzeko gaitasuna daukan egiturako hondik ere, zea bat. Eta horretortzen zaizkita, adibidez, niri Gifinet bezalako modeloak, eta horrela nun komun bat sortzen da, baina komun hori sortzeko dago ekimen kooperatiboak, ekimen pribatuak, ekimen individual voluntaristak, baina denek eragiten diote eta azkenean erabakia da errepide bat egitearen abezela, ez? Osa, azkenean lotzea bide ezberdinak, helburua delako leku batetik bestera junalizatea alik eta denbora gutxien, nola baita esateko, edo iristea, ez? Eta berdin ditzuk zure etxerako bidea egiten duzun, nik nahi dudana da, nire etxera etorri bai, baina jun nahi dut ere ez dakinongo etxera, ez? Kasu honetan, horrelako egiturak edo modeloetan pentsatzen jartzea, ez? Eta niri hau ez da kolapsoan akaso gertatuko, baina igual bada pista bat, zen hor beti pentsatu behar dugu nora errekuperatu kolapsotik, zen hori da, ez? Bai, hemen ematen du aukera daudela, ez? Kolapsoa ja eman da, orduan orain hori da, klabea izango litzateke ikustea dagoen apur horretatik zelan eraikin daitekeen beste zerbait, ez? Claro, gertatzen dena da, energia kentzen baldin baduzu, energiaren oparotasuna kentzen baldin baduzu, erortzen da dena. Osa, horren gainean eraiki dugu dena. Bai garraioa, bai logistika, bai ura, nola bombeatu ura hiri batean, argindarrik gabe, edo energiarik gabe, ezin duzu. Bueno, erromatarra betzela, ez? Bai. Horrelako, teknologiak izango dira, ez? Eta nun priorizatu, ez? Adibidez, ni lehenengo etortzen zaidan gauza da, guazen berreskuratzea energia iturriak. Vale, baina hor lehentasun maila bat ezarri beharko da. Batzuk oso zaiak izango dira rekuperatzen, adibidez, sare elektrikoa igual ez da prioridade bat. Eta igual dira ibaiak. Ibaiak dira. Estolderia. Ibaia da estolderia, ibaia da... Minimoa da, eske bai guztiz beharrezkoa da. Eta garraio bide. Osea, azkenean... Hortik hori behikulo bada, ere, osea, behikulo, errepide bada. Errepide bada. Bueno, eske, voltatu beharko gina, zein da marko teoriko interesgarriena, berreskuratzeko gure historiografiatik. Zen denbora gutxi daukagu Wikipedia kontsultatzeko, zen igual Wikipedia gelditzen gara orduan. Noragoaz, Egiptora, Greziara, Erromara, edo Txinan gertatu zenari buruz ikastea. Ni baduka proposamen bat. Bai. Dedikatu mundu osoko energia reservak azkenengoak, denbora makina bat asmatzeko, bidaltzeko 2000 garren urte esateko hartu orain erabakiak. Horrela dana konpontzen da, jazta, soluzioa da. Ba, lo más. Ostra, tope, Bueno, hori da, luper egoera batea. Ondo. Ez, baina pertsonen bizi moduan ere kristolako impactua izango luke, ez? Osa, eguneroko bizitza gongo litzateke dedikatuta, baliabide minimoiek eskuratzera, ez? Osea, hor, bueno, hori. Bai, pentsaiz uraren bila joan, urakarri, konporta horrek zabaldu, beste egin, eta... Bueno, a ver, kolapsoa, olakoa aurre ikuste dezakezue? Benetan, ia aurre historiara eramaten gaituen zerbait, edo beste zerbait zari gara. Osea, igual energia elektrikoa oraindik egon daiteke, momentu batzuetan faltan, leku batzuetan bai, beste batzuetan ez. Nik uste gehiago hori izango litzatekeela, ez? Ez dela guztiz desagertuko, baizik eta, bueno, urritasun maila altua, ez? Leku batzuetan esan egongo, horregatik ere gerrateak, ez? Bai. Hombre, nik uste hidrokarburoen amaieran ibai imaginatzen dut. Bai. Osa, zentzu horretan kantidad infinito badago. Eta ze garraio jarriko litzateke modan? Zen, ja ez da kotxe elektrikorik ez dago. Ja, ez dago kotxe elektrikorik. Ze, nik beti amestu dut belauntzi erraldoia, kola. Ba, itxasoak igual hartuko luke berriro beste. Berriro, ez? Talasokraziak. Berriro, igual feniziarrak ziren, jumar ginen feniziarrei buruz, eta
ikastera, Bueno, kartagora. orduan hemen Euskal Herrian egon ginen egoera nahiko honean, bai. ez? Bueno. Osea, itsasoa eta errekak baldin bada, Bai. ura baldin bada, ez? Bai, igual bai, baina itxasoa ere da, gerraterako ate. Osea, zuk Ja. dakazu errepide bat. Bai. Ate bat zabalik, ez da? Bai. Hombre. Bueno, interesgarria, Bai, eta bueno, da, igual albo onura edo albo kalte bat da gerrarako energia handia, berda, ez da? Ez Ja. dakiteko Hori, goden ere. Hori da, egia da. Demografiko ere jendea behar da. Claro. Eta guko bazulatan sartu dago, pues, bueno. Bueno, kolapsoa. Aterako dugu urrengoa? Venga. Venga, ba. Eraldaketa. Venga, hauaz. 2050 urtearen amaieraren atarian gaude. Gero eta goiago dira, sormena, independentzia eta komunitatea aldarrikatzen duen bandera besarkatzen ari diren munduko eskualdeak. Nazioz gaindiko antolaketa sistema honetan energia burujabetza da nagusi. Herritarrek dute baliabideen jabetza eta kontrola, eta ekoizpena tokikoa izateaz gain dezentralizatuta dago. Blockchainari esker, elektrizitatea zuzenean merkaturatu egiten da, eta ekoizleen eta kontsumitzaileen artean, naiz eta fisikoki konektatuta ez egon, edo geografikoki hurbil ez egon. Milioika sorgailu txikik eguzki elektrizitatearen soberakinak urruneko erosleei saltzen dizkiete. Transakzio unitate txikietan egiten da. Zuzeneko merkataritzak diru-sarrerak handitzeko eta kostuak murrizteko aukerak sortzen ditu. Eguzki parke komunitarioak ugaritzen ari dira, hauetan hurbileko elektrizitatea eskaintzen da hasierako inbertsio baten truke. Ospitalek elektrizitatea erosten dute bertako fabrika bateko teilatutik. Blockchainari esker, ordena berriaren edapena eskar ematen ari da. Ahí estamos. Bueno, hor badago, ez? Hor agertzen da bain da berriz, ez? Teknologiaren erabilera horretan garrantzua dirudiela blockchaina. Bai. Ez? Eta hor nik disidentziak imaginatzen dituzu. eta da, zergatik oraindik dago merkatu bat, beharrezkoa den, horizonte edaldaketa, merkatu bat diot, ez merkatu egitura bat, baizik eta zergatik salerosi behar dugu energia, gure beharrak asatzeko ezinbesteko anima da, ez? Ez da igual, orduan, nolako alizateke merkatu hori, azken finean, blockchaina egon edo ez, blockchaina da oso teknikoa, da, diruaren trukean egon beharrean, hor dago auditatuta, azkenean da liburu banatu bat, Nork zer egin duen esaten duena, hori da. eta, baina, zer dago horren atzean, osea, zer logikak funtzionatzen du, da, badaude elkartasun irizpideak energia gutxi edo beharra daukatenek jasotzeko, edo ez? Bai, nik horrela imaginatzen dut, ez? Bai, oparetasun horren banaketa bat arautu egiten da, nola bai, nahiz eta merkatu bat egon, ez? Eta horretarako blockchaina beharrezkoa zen, ere, galdera interesgarri bat agertzen da, nozen, blockchainak balio du, ez? Konfiantza, nola bai? Osai, konfiantza ez dagoen tokietan, konfiantza... Mundu mailan eta nazioarte mailan igual operatzeko, bai, ez? Izan daiteke tresna bat. Metafora bat dela descentralizazioarena, ez? Bai, eta nazioz gaindiko antolaketa sistema horretan lagundu duen zerbait izan da. Igual ez da... Energia sobratzen zaigulako gainera, naiz eta soluzio beren naiz izan, hor dago, eta funtzionala da, eta, como no sobra, dago, gastatzea. Hombre, interesgarria da, azkenean denok, edo ia denok ekoizle eta kontsumitzaile bihurten garela energiarenak. Osa, kontua ez da horren beste goienera daukagu etxean, Iberdrola daukagu etxean, baizik eta denok daukagu nolabaiteko ardura jasotzeko, ez? Dagoen energia berriztegarritatik. Claro, nik hor teknikoki ez dakit, olako eskema batek, osea, etxe guztiek balituzkete panel solarrak eta errotak eta marea errotak eta bar, asko aldatuko litzateke gizartea? Osea, energia askoz gehiago produzituko genuke edo kosmetikoa litzateke? Ez dakit zelan dagoen asuntoa. Segurazki parte bat, baina ez oraindik ere, naiz eta horrela izan, segurazki, erregai fosilek eman diguten nolabait txutearen ordezkoa ez litzateke izango. Beraz, puntu batean ere, area batzuetan desaskunde bat eman beharko litzateke, hala ere, bai.
eta desaskunde horrek ere sortuko luke, baina hor dago, eta zer gertatu da oligopolioekin, hori ere interesgarria izateke hemen eraldaketa egoera batean. Desagertu direla, baina nola desagertu dira. Ja, nola, zer gertatu da prozesu horretan. Eta batean desagertu ziren, ez? Prozesu horretan trantzizio hori zelakoa izan da. Nazionalizatu genituen. Nik uste dut. Joan ginen eta nazionalizatu genituen. Hombre, hor bat dago, hori, bandera moduko bat, ez? Eta mugimendu bat ematen du badagoela filosofiko eta politikoa dela sormena, independentzia eta komunitatea aldarrikatzen duen zerbait dago hor, orduan agian hor, ez dakiz gertatu da, baina... Igual hobeagoa dela eredu hau, eta gainditu dela zentralizazioa nola baiteko. Bueno, edo zentralizazioa eta descentralizazioa lortu duela. Osea, bai, izan daiteke aukeratako bat. Eta ez dugu hitz egin, agian hori da ere bai, Dyson esferak jartzeaz eguzkiaren inguruan, eta hortik energia lortzeaz. No? Daude ideia batzuk zientzia fikzioan, dagoela izarrari nolabait energia gehiago xurgatzeko aukera, ez? Bai, oso luzerra garela energia. Badaude askoz modu inteligenteagoa, izar bat ustiatzeko. Bai, agian horre bai hori da, berrikuntza pilo bat ematen, bai horretan, edo... Eta fusioa, adibidez, badago? Ja, hombre... igual 50 ez? Baina, hombre, 1600ean igual bai, ez? Bai, ez, txikitasuna begiratzen zaio, baina badaude soluzio, eraldaketa soluzio makroa, edo jende gehiagori eragiten, bueno, badirudi, eredua funtzionatzen duela, ez? Eta sortzen duela olako zea bat, baina adibidez oligopolioek sortzen zuten, adibidez, imaginatu, ez? Haize erroten, ez dakit, olako zentralak genituen, ez? Genituen. Horiek orain zenek ustiatzen ditu, nola ustiatzen dira, kendu ditugu, ez ditugu, kendu, handitu ditugu. Orain lehen ziran 100 piko metroko errotak eta orain dira 300 pikokoak. Edo ez? Hombre, hor badaude parke komunitarioak direnak, ez? Orduan nik uste dut horrek handiak, nolabait nazionalizatu edo komunitarioak bihurtu direla, ez? Jabego aldatu dela, eta egongo direla ustiak eta parke handiak ere bai, oza, horrek mantenduko dira, ez? Baina gero egongo dira beste batzuk, unitate txikiagoak, deszentralizatuagoak izango direnak, oza, bien konbibentzia ikusten dut nik. Oza, hiri handiak egongo dira oraindik ere, ez? Bai. 2050 urtean, nik alako krisi energetiko baten aurrean, eta eraldaketa eredu baten aurrean, imaginatzen diriak mantentzen direla, baina habitatuko ditugula bakarrik auzo batzuk. Igual beste parte batzuk ustu egin direla. Ez dagoelako gaitasunik argi guztiak piztuta mantentzeko, nola baite esateko. Horan, pues, jo que sé, Otxarkoaga funtzionatzen du, baina Begoña utzi genuen, bueno, pues, ez dakit, noko zerbait. Nik dena piztuta, ikusten dut, baina... Dana piztuta ikusten duzu, dana martxan. Hasta que dure. Eta zentral nuklearrak adibidez, eritzali ditu edo... Bai, hori da interesgarriagoa. Zentral nuklearrak, bueno, horria... Edo ordezkatze plan bat dago... Nik uste dut, pasatu direla urte batzuk eta ordezkatze plan bat egon da, eta desagertuz joan dira, ez? Edo dazkagu txikiagoak. Nik uste mantendu direla. Minizentralak, bai, mantendu dira. Bai, minizentral nuklearrak. Eta nolakoak dira. Sarrak. Nik uste baietz. Baina jak egin zen kristonen alegina hori mantentzeko, nik uste dut koste-benefizioan mantentzen direla. Eta arazoak ematen hasi dira. Uste dut hori dela eraldaketa edonen problematariko bat. Vale. Honek, gehiago maten du ja txerrenen roljoko bat. Ni beti eramongo zaituzten dire zerera. Ondo. Orduan, aterako dugu urreko bestera tokia. Venga, bai. Prest? Bai? Jarraikortasuna. 2050 urtean gaude. Energia iturri berriztagarriak, energia iturri nagusi bihurtu dira, eta honi loturiko industriak hazkuntza eta garapen handia bizi izan du. Lasterketa espazialarekin gertatu zen bezala, energia berriztagarriaren industriaren inguruko berrikuntza teknologikoa lurraldeen eta enpresa handien arteko norgehiagokan bihurtu da. Eguzki energia fotovoltaikoa optimizatu eginda prezioan, errendimenduan, iraunkortasunean eta malgutasunean. Horretan lagundu duten material berriak agertu dira. Ipar globaleko eraikin guztiek geruza organiko malgu batez estaliak daude. Geruza horrek energia fotovoltaikoa sortzen du eta energiaz hornitzen ditu eraikinak.
Munduko biztanleria azkar handitu da, eta 2050ean 10.000 milioi pertsona ingurura iritsi da. Horietako asko muturreko profesiatik atera dira eta energia premia asko handiagoak dituzte. Eskaera honi erantzuteko, munduko energia ekoizpena 50% baino gehiago handitzea beharrezkoa da datozen 5 urteetan. Iparralde globala berriztagarriaren ekoizpenera bideratutako hegoalde globaletik elikatzen da. Kolonialismo energetiko berria deritzo honi. Energiaren ekoizpenaren eta banaketaren gaineko kontrola 20. mendeko oligopolioen oinordekoak diren enpresa transnazional handien esku dago. Garapen eta hezkuntza hori ez doa biztanleriak energia eskuratzearekin batera. Kontsumitzaileek argindarra eskuratzeagatik prezio altuak ordaindu behar izaten dituzte eta teknologia berri bat ezartzen de bakoitzean ekipoak berritu behar izaten dituzte. Jupi. Jarraikortasuna bere horretan, ez? Eta ingurumena, eta no Claro. dago? Eske, hor badago teoria bat, deitorren jarraikortasunaren narkoa desagertu behar dela, ezinezkoa da. Osea, da oksimoroi bat moduko, Ja. ez? Osea, ezinezkoa da. Osea, guztiz ezinezkoa da. Azkenean planteatzen duena da... Fikziozko teknologia eta egitura Bai, material baten gainean. eta ingurunak ezin duela hori jaso, ezin duela, bai, ekologikoki ezinezkoa dala. Eta ja, erortzen ari dan zerbait da. Baina, imaginatu dezagun, zerbait, imaginatu dezagun posiblea dala. Hombre, eta nik uste dut gaur egun gauz hauen agintean daudenek buruan daukaten plana horrelako zerbait izango dela. Green economy Hori da. eta kapitalismo berdea eta plana hau da. Orduan, nola konponduko dugu CO2 xurketa? Pues CO2 teknologia berriarekin. CO2 xurgatzen dute. Bueno, baina gainera, hau lenguna... Eta salerosketarekin, CO2 emisio... Merkatu bat sortuko dugu eta merkatu horrek... Berrikuntzak sortuko ditu eta bere horretan arautuko da eta dana regulatuko Naiz eta CO2 merkatu bat dagoen, ja da, eta ez da konpontzera. Bueno, baina batzuk aberazten dira eta... Karo. Bere funtzioa betetzen du. Edo kotxeak, zergatik kendu behar ditugu kotxeak hirietatik. CO2 txupatzen duten makina jarriko ditugu eta kotxe zungun alko zera hori, erosketak egitera. Horri jarraikotasunaren bidetik, fijo. Baina hor oligopolioekin zer nolako mutazioa gertatzen dira. Hori da interesgarria. Handiagoak bihurtzen dira oraindik, zentralizatuagoak edo... Handiagoak. Bai. Eta oinordekoa jaiotzen diren horiek dira monstru oraindik ere... Handiagoak. Bai. Eta ari dira sustatzen hori kolonialismo energetiko berria deritzon fenomeno hori, ez? Osea, hor igual sofistikazio maila altuagoa dago produkzio horretan eta sortzen da hegoaldean iparraldera bidaltzeko. Horren ez dakit paisaian eta hori hegoalde global horretan zenolako forma hartuko duen horrek, baina nik imaginatzen dut, Argeliako basamortua, dana kolonizatuta, panel fotovoltaikoekin, edo ez dakizunelako sistemarekin. Kable blindatuak, ultravigilatuak. Ultravigilatuak, hori da, eta hor kristolako segurtasuna, ez? Bai, ez, eta minak, mina berriak irikitzen, material berriak guztiatzen. Pentsatzen nintzen mina antipersonala. Ez. Ere bai, gauzariak, Bai, material arraro asko beharko dira, ez, adibidez, biltegiratzeko bateriak erabiliko badira. Bai. Bateria horiek sortzeko behar dira material asko eta oso anitzak, eta orduan, litioa eta bestera bateko... material eta lurra arraroa erabili beharko dira eta kolonizatu behar dira horretarako. Antartida? Horra aukera berriak ere, aldaketa klimatikoarekin. Itxasoan non dago? Igual itxasoaren indarra ere erabili daitekelako, eta ez dakit ustiatzera diadelako, baina gure hiriak nola izango lirateke kasu honetan. Horrematen du hori, mandirela berrikuntza batzuk, ez? Geruza erdi organiko malguak eta horrek sortu direla eta eraikinen aparientzia eta estetika ere aldatu egin da. Orduan, gure etxeetan orain jartzen ari den aislatzeko plaka horietaz gain, plaka horiek gainera dira, beste geruza bat, ez? Jarriko dio rekurrimiento guapo bat, Samames estiloan. Eta guk ordainduta, Bai, guk ordainduta, derrama baten bitartez. Samames bezala, exactamente, bai.
Eta denok pagatu genuen kasu horretan, bai? Bai. Eta, baina da hori geruza bat, ematen diona... Eta teknologia horiek lagunduko dute, bale? Eta disidentziak hemen? Zer nolakoak izan daitezke? Ja. Zenek pagatu ezin duenak... Pagatu ezin duenak, obviamente, hor disidentzia bat egongo da, ezin du pagatu. Osa, azkenan gure poltsikotik dator, osa, guk asumitzen dugu bebai guzti honen kostua, maila individualean. Orduan hor egongo da, gatazkak egongo dira. Bai. Gatazkak egongo dira, baina zeinek lideratuko dituen ere bai, ez dut uste mugimendu autonomoak izango direnik. Nik hor ikusten dut, kontraindar batzuk igual egongo direla, baina interes batzuekin. Igual alde globaletik. Ose, igual disidentzia hor bai izango da. Hombre, eta alde globaletik egongo dira mugimendu migratorio gero handiagoak, ez? Gainera hor, baldin badago kolonizazio bat are handiagoa, eta bere lurralde ezin badabe erabili, elikagaiak produzitzeko, hori areagotuko litzateke. Orduan migrazio energetikoa egongo litzateke, ez? Ez horren beste klimatikoa, baizik eta energetikoa. Hor, aldaketa demografiko potente horren 10.000 milioi, esan duzu, ez? Bai. Bai, ez? Bai. Orain gaude 7.000 buelta hortan, nun hasiko litzateke? Europa orain dela, ez dakite, buruzari naiz, baina biztaleria uneko 7-8 izango gara. 9 gehienez, ez dakite, Bai, ematen duena gaitik gehiago da, muturreko pobreziatik atera diren herrietan, ez da? Bai. Eta liberan ustiatzen ari gara, eta baliabide gabe, hor, ze gertatzen ari da hor? Nola disiplinatzen ari gara gizarte hori posible izateko? Nik uste dut, hor, askuntza bat eman dala Asiako hainbat lurraldeetan eta Hego Ameriketan, baina gero Afrika galdu da. Afrika da, ez? Eta Asiako hegoaldea, igual ere bai. Hori da estenatokia. Superguai. Erdaikortasun honetan. Superbaikorra. Eta itxasoa? Itxasoa zer? Zer, itxasoarekin zer? Lehen atera zaigu oso garrantzua izan zitekela, eta hemen aldiz jarraikortasunaren perspektiban, ez? Flujo globalei begira, eta horrelakoetan, hor, zer gertatzen ari da? Igual... Zen adibidez, energia sortzeko, akaso, badago ere... Eta garraiatzeko edo, Eta garraiatzeko ezin hori da. Baldin badago garraiorako behar handi hori, agian fluxu horiek ere bai nolabait privatizatu egin dira. Igual ez dira adibidez estatuen edo nazioarteko erakundeen bai, hori da. Igual dira enpresa pribatuenak. Nik erosten dut el canal de Suez, yo me compro no sé qué, eta nireak dira. Gustatzen zeti diario, ez gustatzen, baina kompro. Bai, edo oligopolio hori bali existitzen badira, egongo daia linea batzuk, izan barkuz garraiatzeko denalakoak, izango dira esklusibo edo monopolioak batzuena. Ubide bat egin beharrean, dago, trafiko linea bat, eta zuk, horti pasatzeko, inkluso... Eta dronekin dago bestuta denbora guztian. Ze ondo, eh? Bai. Una maravilla. Un deseo. Bueno, azkenean, lurrean gertatzen dena itsasoan gertatuko litzateke, osea, hori ja gaur egun gertatzen da, ez? Osea, en tierra firme, orduan... Bai, nola beti itsasoa dan, ez? Ambiguagoa, eta beti daude espazio batzuk, azkenean bandera aldatu eta gauzak egin alizateko, ez? Ez dakit. Eta hor, egongo da adibidez, zen itsasoan eri beti, eta evokadorea iruditzen zait. Egon daitezke hor, beste jendarte batean pentsatzen dabilen jendea itsasoa hartuko dutenak bizileku bezala eta horrelakoak. Zen neri oso zaila iruditzen zait, baina aldi beran badirudi, energia lortu daitekela, ez? Baina espazio gutxi ikusten du jarraikortasun honetan ere, juten zait ere burua iaia nahiko autoritarioa izan daiteken. Behintzat, leku batzuetan, lurrean ere ziurra ez den espazio batean egon gaitezkela. Bai, maten du autoritarioa izango da jarraikortasun estenatoki hau, ez? Hori mantentzeko. Bai. Bueno, super divertido, eh? Bai. Azken arrekin jungo da? Bai, aurra. Venga. Disiplina. Hobekuntza teknologikoen eta berrikuntzaren bidez oreka lortu eta energia krisia gandizitekela pentsatzeak hainbera egin zuen duela hamarkada batzuk. Gizarte ordena berriaren oinarrian bi estrategia nagusi daude: kontsumoa zehatz-mehatz kontrolatzea eta baliabideak muturreraino optimizatzea.
ekonomia zirkularrari loturiko araudia eta protokoloen eraginez, prozedura guztiak, merkaturarenak, baina baita eguneroko bizitzarenak, aldatu egin dira, ordutegiak, mugikortasuna, baimendutako jarduerak eta abar. Orduan, hemen, hori, araudien bitartez kontsumoa kontrolatu eta bestetik baliabideak optimizatzeko estrategia jarri dira martxan, batez ere ekonomia zirkularraren bidetik, ez? Hau da, ez dezagun galdu, ez ebez, goiez dana aprobetzatzera, eta alde batetik goiez optimizatzera egiten dugun kontsumoa, ez? Hori dana monitorizatu eta kontrolatu egiten baldin badugu, egoera kontrolatu dezakegu eta, ez? Ez goaz kaosera edo kolapsora. Bai, hemen igual aldatzen dena beste zenetatik da, hemen aldatu nahi duguna gure burua dela, ez? Osa, ez da kontua, ez da teknologia berri bat, energia iturri berri bat edo lortu dugu, baizik eta geu gara autorregulatu bergarri. Autorregulazioa eta gero oso ikuspuntu ingenierila, ez? Optimizazioak salbatuko gaitu, ez? Orduan litzateke ez, imaginatzen dut, akademia edo unibertsitatea eta zentro teknologiko guztiak daudela zentroan, norbait, ari dira dauden energia iturri eta energia teknologien guzti horietan lanean, horiekin invento berriak sortzen eta ahalik eta efizientziago horiek bihurtzeko edo danarakoa. Hala ere, ekonomiak oraindik atal garrantzua daukala dirudi, zen ekonomia zirkularraz ari garenean ere, nolabait ekonomia hor badago oraindik, erabiltzen diren batzuen irtera, beste batzuen sarrera da, eta horrelakoak daude, baina flujo ekonomikoak oraindik erantzun behar dio viabilidade bati. Ez gaude beste gora batean ja arlo ekonomikoa eta beharrak dauden erdigunean, baizik eta badirudi oraindik ere efizientzia eta viabilidadea elkarrekin doazela. Baina merkatua edo ekonomia ere hor dago, oraindik paper bat jokatzen, ez? Paper ez dakit zentrala, baina bai, badirudi badaukala. Ez goazela alegia zaurgarritasunak erdian jartzea eta... Ez, hemen da, sustengarritasuna lortzeko, hori, optimizazioa eta kontrola, ez? Gure baliabideen gaineko kontrola eta optimizazioa planteatzen da. Claro, horrek behar du kristolako, arau pilo bat, ere bai, ez? Pertsonen bizimodua arautzeko, estado de alarma konstante, bai. Eta aparato kultural bat igual. Bueno, noski, claro. Aparato kultural bat. Bakoitzak bere buruari egiteko. Baina era kolektiboan, ze... Autorregulazio hori bermatzeko, ez? Maila kulturalean egon beharko da hor kristolako... Narratiba batzuk eta zera batzuk, ez da, bai. Ni hor eskatzen hori da, optimizazioa aipatu dugu eta ematen du oso berba neutrola dela, baina, claro, optimoa... Ja, zeri eratzen dio, ez? Oso ideologikoa da, ez? Edo adibidez, baliabideak muturreraino optimizatzea. Ostia, baliabideak muturreraino optimizatzeak suposatzen du esatea Madrilen gertatzen dena, ez? Kainada realean, zuek ez daukazu argindarrik. Bai, ez daukazu argindarrik. Zegu gabonetako argiak behar ditugu, ez? Optimizazio mota bat ere bada hori, ez da? Orduan, claro, zer da energia optimizatzea? Edo gizarte beharrak baldin badira, edo gizarte horrek erabaki baditu direla A, ez? Energia guztia dijoa ara, edo gehiena, eta B, C, D eta beste guztia, ez da... Ja, lehentasunak oreka hori egon aldala leku batzutan edo bestean, ez? Zer lehenesten da. Zer lehenesten da. Bizirautea orain, hemen gaudenok, edo transformazioa biziraitezen urte barrukoak. Ze horrela baki batzuk hartu beharko dira, ez da? Hori superinteresgarria. Nik uste dut lehentasuna dela, hori, krisi klimatikoa, ingurugiroari kaltea kontrolatzea edo, ez? Azkenan hori da, mai gainan dagoen zerbait, orain, eta... Hori da. Orduan zer egongo gara, 10.000 urtez bizi dauten beste oreka ekologiko batera heldu arte planeta bere kabuz, hasiko gara aktiboki aldatzen ingurua, ez da nahi dut. Eta zen nolako mugimenduk edo erakundek gauzatzen ari da hau? Hau da, nola lortu dute boterea, jente? Ekofascismoari lotutako zerbait da? Osea, edo tinte komunitarioak zituen alderdi batzuk, gero bere programaren barnean ingurumenaren gaia primatu dute eta energia berriztagarrien eta burujabetza teknologikoaren gaia erdian jarrita
on komunaren perspektiba orokortu hau ezarri dute, edo dira orain arteko estatu mailako instituzioak erabaki dutela denak zerbait egin behar zen eta behingoz adostu dute zerbait egitea, baina... Igual dana batera. Dana batera. Bai. Igual dana batera. Bata bestearekin zerbait adostu behar izan da, negoziatu behar izan da erdibideko zerbait, eta azkenean, Frankenstein txiki hau sortu da, ez? Osa, igual egon dira hor tirabirak, batzuk igual nahi izan dabe, bestelako eredu eraldatzaileago bat martxan jarri, baina negoziatu behar izan da, eta minimoetarako akordio bat sinatu behar izan da, edo... Porrotasko, gondi, erik imaginatzen dut porrotasko. Bai. Fusioa etorri behar zen, etzen etorri. Etorri behar zen erriztagarria mesera, eta etzen etorri. Eta jaltzen da momentu bat, bestelako paradigma bat jaiatzen dena, edo beste gobernu eredu bat, ez? Ze ona hori, Espektatiba ez betetzetik etorri dira bat, bi, eta iritsi gara oraino. Azkenean norbaitek esan zuen, nik dauka soluzioa, nolabait, eta jarraitu genion, eta ez. Ez, hori lehenengoan, bigarrena, baina iritsi garen honetara, ez, badirudi norbaitek asmatu duela, porrotorien ostean, badagoela, eta guzti honek ez du funtzionatu, goaz hau egitera, ez? Eta dana, como, bale, ez dago besterik. Osa... Esatezuna. Zu bakarriak azu soluzioaren bat, badirudi. Ez dakigu gero funtzionatuko duen. Nik imaginatzen dute bai, eskolak eta hezkuntza eredua zelako izango litzateke hemen, ez? Egongo litzateke asko bideratuta, hori autokontrolera eta arauak betetzera bideratua, osea, imaginatzen dut hor, ikastolara sartu, ez? Da lehenengoko gauza de venga, dale, argia ez dakite. Ni dena dela hor beti pentsatzen dut, hori oso estraño egiten zaigula orain pentsatzea horrela, baina gero gure gizarteak oso disiplinarioak direla. Adibidez, guk lanarekin daukogun harremana, berez oso, alien batek ikusiko gintuzke eta den plana, ez gertatzen zaizu, ezta? Horren energiaren inguruko gizarte disiplinatu, ultradisiplinatu batek, igual zentzu gehiago izango luke, ez dakit? Imaginatu denak basoan, eta ez, eta hor, adibidez, nahi interesatzen gai bat, eta orain arte behar da ez datera, eta da, naturarekiko daukagun begirada. Zer da, inkluso, adibidez, Greziarren eta Romaterren artean, ezberdintasuna dago, natura eta fisika deitzen zioten, gauza bat, gu bihurtu duguna natura deitzen diogun hori guretzako da zerbait estankoa bezalakoa, hor zegoen eta ez dugu ukitu, ez da gurekin, osea, guk eraldatzen dugu natura, ez, akaso gu gara natura, baina beste fisika bezala, ez, ikusten zuten, mugitzen ari zen eta etengabe mugitzen ari zen gauza bat bezala, baina berriro, guk horren parte gara, ez gara aldatzen dugu, eta bai, erabakia da aldatzen dugula, zen askotan inkluso gizaki izatea lotzen dugu naturaren eraldaketarekin gaitasun horrekin. Horrek bereizten gaituela, ez? Orduan, sintetikoa gara, natura sintetikoa da, zenolako natura ikuspegia ongo litzateke adibidez, aurrekoekin ere egin gerezake, baina kasu honetan disiplina dokadoa, ze litzateke? Nik uste dut asko serioago hartuko luketela natura eta zientzia ekologikoak askoz garatuago izango lituzkera gizarte honek. Asko serioago hartuko luket. Eta askoz, igual ikuspegi materialista badetatik, baina askoz erreberentzia gehiago izango liokela. Errespetu gehiago, ez? Incluso naturaren, edo... Prozesu... Hori da. Prozesu biofisikoekiko ezagutza gehiago eta nik uste dut errespetu gehiago. Bai, agian da jarrera defentsiboago bat, incluso beldurrarekin, ez? Lan de definatu gara honetaz, bestela... Unibertsitatea existuko baliz zein izango litzateke karrera top. Orain, ingenieritza. Adimen artifiziala, ez? Izan daitekena, edo horrelako bioingenieritza izan daitekena. Ze litzateke? Ekosistemen azterketa edo eraldaketa edo... Prozesuak... Gerente energetikoa. Beti dirua. Karo baietz. MBAk, gerente, izan nahi duzu gure gerente, ez? Home, ingenieriak, imaginatzen dut. Bai, eta hortik atorritako adarrak edo... Eta sormenak, hemen, ze paper eukiko luke? Tristia. Ez dut ikusten jendea hemen dantzan, adibidez. Garitoetan, eta horrela. Ez, Energia gastatzen ari dalako. Igual sortzen badute, pausoak ematerakoan, energia sortzen baldin badute, dantzan egiten duten bitartean, bai, baina baldintza horrekin. Jode,
Zez, da badabaren lurzoruan hor, energia zurgatzeko sistema bat egongo litzateke. Nik bai imaginatzen igual da COVID-aren murrizketa guztiengatik oso zeratuta nagoela, baina nik imaginatzen du gehiago gizarte bat non sormena egongo litzateken, eta behar bada handia eta interesgarria, baina oso konpartimentalizatua, ezta? Orain astearte hartzaldetan antzerki taldea komunitarioa dago, eta hor antzerki egingo dugu, baina bakarrik astearte hartzaldetan, ezta? Ze hor piztu ditzakegu diesel generadoreak. Zerbait, ez? Eta disidentzia kaso basoetan, berriro, errei bat montatzen, kaso horretan, igual bai, igual gainera naturarekiko harreman hori marko berean, igual ondo ikusia dago edo toleratua. Zea disiplinario batean, ez? Igual, defentsiboagoa baldin bada, kontrakulturan da gehiago, como es, embracing nature. Horrelako zerbait, izan daiteke. Hala ere gainea, segurazki sistemaren kontrarizara egiten nolabait, baina tolerablea da. Osea, esan esfera, aixiaren esferan, eta, uste zaituztegu hor zuen basoean, noizean behin bidaliko dizkizu... Eskapea, onartu daiteke. Hori da. Marko berean, gainea, ez diozuen naturarik kalte gehiago, hori bai, gero denak garbituko duzue, eramango duzue generadoreak, edo argiak balima dago, edo musika balima dago hori, izango da energia berriztagarriekin, onako egoera triste bat. Eta zer gertatuko da, orain erabakiko dugu guzti hauetatik zer izango den munduak hartuko duen. Orduan tarota botako dugu. Bai. Berriz ere hiruko tirada bat egingo dugu, iragana, oraina eta etorkizunari dagokiona. Erabiliko ditugu Superfluxen Instant Archetypes kartak, hone dira arkano nagusien berrinterpretazio bat, ez? 21. menderako. Ja, inbeste promozio egin dugu, igual, entzuten bagaitu zuen, bidali, ez? Sosketa bat egin genezak, Hori da, bidaltzeko karta batzuk, Superfluxeko jendeak, eta ingo dugu olako zozketa bat, bai? Ingo dugu osa bat, ingo dugu lehiaketa bat. 2050an gertatuko dena zehatz-mehatz eskribatzen badiguzue, 2050an karta baraja bat bidaliko dizuegu. Bai, eta hortarako Superfluxi eskatzen diogu bidaltzeko guri. Karta joko bat. Venga, bagoaz, bai, iragana. Estatua. Oraina da aktivista. Eta etorkizuna da... La soplona. La soplona... Txibatoa edo, ez? Ah, vale, whistleblower edo, zer esan, ez da? Hori da. Bai, bere egoera naturalaren edo izaera naturalaren etxaia omen da, karta hau. Eta horregatik, etxaiak lagun bezala ikusiko ditu pertsona bat. Temporalki bada ere. Vale. Hori da bere izaera. Bai, eta hau da etorkizuna. Vale. Eta iraganean agertu da estatua. Estatua da jerarkia, limiteak, egonkortasuna. Hau da prudentzia, marginalitatea, nire... Eta orainean aktivista agertu da olagarro bat, eta badauzka pankarta batzuk, eta esku artean. Optimismoa, persuasioa. Hori irudikatzen du. Idealista, baina batzutan ere pragmatikoa da. Batzutan. Ostra. Baina oso ona tira dago ere. Bai. Ni badaukat interpretazio personal bat. Nik uste dut, honek ematen ez duen arren, disiplinako eszenario erantz bultza gintezke. Bai. Eta esango dizu zergaitik. Lehen komentatu dugu disiplinaren gizartea porrot batzuetatik datorrela. Nik uste dut hemen ikusten ari garela porrot hori nola gertatu zen. Porrot horiek estatuak eta estatuen atzean zeuden indarre proposatu zituzten soluzioak batzuk hasi ziren zalantzan jartzen, egon ziren mugimenduak esan ez hau ez da posible, hau green capitalismo horrek ere ez dauka etorkizunik, munduak mugak ditu, eta egon zen momentu bat norbaitek edo norbaitzuek benetan gorpua azaleratu zutena. Eta esan zutena, efektibamente dena da gezurra, hemen ez dago planik, ez dago irten biderik. Beste zerbait bilatu behar du. Osa, goiz porrota onartzera, eta...
Osa, nik uste dut hemen, karta hauek, interpretazio posible bat, Baina hau da, preludioa, gizarte disiplinario berri horrena. Nik hartzen dizut hori, baina azkeneko karta Niri berdin gertatzen zait. zalantzan jartzen, relatoa ondo zijoan. Bai. Hortaino. Bai. Baina hain ambigua da azkeneko hori, kostatzen zaidala, Interpretatzea. bai. Disiplinako marko batean baino, disiplina zibilino bat izan barko lukelako. Hau da, niretzako hor disiplina ez dago hain argi, baina aldi berean gerta daiteke. Da, momentuan, nola aktivismo batetik itxura aldatzen duzu eta lortzen duzu gizarte disiplina. Ez dut irudikatzen hain argi, azkeneko karta horrekin, disiplina egoera. Eta balitz, disiplina egoera bat, litzateke nahiko zibilinoa, ambigua da, nolabait, eta karo, kasu honetan, adibidez, diktadura ambiguak zaila dira irudikatzen. Ja, zinezkoak dira, Zen igual diktadura ambigua batean bizi gara. Bai. Zentzu zabal eta disiplinario askotan, bai. Eta, bueno, Foucaultianoa gelditzen aizagu asuntoa, baina bai. Bai, zekar, azkenean diktadura perfecto baldin bada, bere burua enmaskaratu dezake, Eta esan... Bai. Hor dago puntu bat. Nik eraldaketa ere ikusi ezak momentu batean. Bai. Adibidez, hor agertzen den olagarru hori eta aktivismo egoera hori 15 bat imagina dezakegu, 15 antzeko zerbait, baina arlo ingunumenari lotutako efekto bat, nun bere dekadentzian edo bere instituzionalizazioa iristen denean, lortzen du egoera bat ez dala eskatzen zen hori, baizik eta beste bat, ambiguagoa oraindik, nun zenbait demanda onartuak dauden, egiteko era batzuk onartzen diren, eta beste batzuk bidean gelditzen dira, eta erakundetze horretan nolabait galtzen juten dira, eta... Nik ikusten du gehiago hori, igual hori disiplina da, esken finean, ez? Bai, nik, hori... interpretazio horrekin bat nator, hori izan daiteke. Ikusten dut hor, Fridays for Future moduko mugimendu bat, gero instituzionalizatu egiten dena, ez? Eta badala, jatorrian, estatuaren kontrako zerbait, horrela definitzen da karta hau, ez? Es enemiga de su estado natal, dino. Baina jokatzen du hori, modu apur bat, ez transparentean, edo nolabait egon behar da hor, erdibideko posizio batetan, ez? Eta onartu behar ditu gauza batzuk, printzipioz, hori, ez datosunak bat bere jatorriarekin. Osa, da karta bat igual ambivalentea, ez? Osa, bai. Osa, da, estatuaren aurka egiten du, baina estatuaren alde egiten du, ez da? Bai, eta agertzen den irudian dago emakume bat, ez? Eta dauka ahoa estalia, ez? Osa, ematen du, badaukala ezagutza pilo bat, baina gero ez duela kontatzen dakin guztia, ez? Hori interpretazioa da, edo nik interpretatzen dut ere, akaso, bi esku horiek begiekin eta ahoarekin ez daude bere eskuetan, baizik eta daude mediatuak. Nolabait daude bestera batea edo teknologiaren bidez edo beste dispositibo batzuen bidez arautzen da. Akaso horrek eramaten gaitu disiplinara, baina akaso ere eraldaketa dispositibo batzuk garatu dira eta baina ez dugu pentsatu kolapsoan. Ez dirudi kolapsoa, ez dakit, Osea, galdera bada. Estatua gauza txar bezala ikusi genezake, baina gauza on batzuk ere izan ditzaken, ambiguotasun honetan. Osasun sistema publiko bat, adibidez? Aktivismoaren ondorioz eta gertatu den hori gertatu ondoren, estatua badirudi desagertu edo... Atzean gelditu dela, ez da? Bai, nunbait gelditu da atzean. Horan, estatu gabeko leku batean gaudela ere bada, horan, disiplina hori, estenatoki disiplinario batean, estatuaren bidez ematen ez den egoera disiplinario bat izan barko luke. Horan, zein da hori? Eta ez dakit ikusten den. Posible da, ez? Bai, posible da. Disiplina bat arautzen duen erakunde bat izan gabe? Bai, beste erakunde batzuk jaio direlako. Estatua ez diren beste erakunde batzuk. Korporazio batzuk izan daitezke, edo izan daiteke herritarren asamblea orokorra, edo... Gerrilla armatu iluminatuak teologia fantastikoetan sinesten, euskalo? Estralurtarrak iritsi direla, eta kultu berri bat eraiki dugu, eta beraiek esan dutena jarraitzen dugu, baina, bueno, oso urrun jungera, edo oso gertu ez dakigu. Baina ez dakit, ez dago... Ez dago pape argi tira dago, Ez dago argiz. Ez dakit ikusten... Jolastu dezakegu deskartetara?
Bai, Venga, deskarketara goaz jolastera, bai. A ver. Nik hor eraldaketa, esan dugu, eraldaketa izan zitekeela, disiplina. Bueno, orduan bai. Jarraikortasuna ez. Jarraikortasuna ez dugu ikusten. Ze hor badago, ez? Estatua Ez da. iraganean, aktivismoa, ez, jarraikortasuna ez. Hori fijo deskartatu dezakegula. Edo, ja, goizegi deskartatzen ditugu. Ah. Ez, aktivismoa ematen ari da orain alian, ez? Bai, Eh? hori da. Eta aktivismoak izan dezake funtzio util bat, eta onartua izan, eta orduan ez da eraldaketa batean bukatu. Ez dakit, gero datorrena da la soplona hau. Hor deskartagarria den, nik ere ez dut ikusten, orduan, simple esateko, baina aktivismo, esan nahi nuen gauza bakarra da, aktivismo batzuk utilak direla, Bai, edo, bai, bai, bai. direla sistemarentzako, edo, aldaketa faltsuak egiteko ere aukera ematen duela zenbait kasutan. Eta hurrengo kartako aprobatoria ere ezten du. Hori da, ezta? nik Bi uste dut hurrengo noratzeko- kartak erakusten duela aktivismo hori utila, edo ez? Nolabait, bueno, botereak barneratzen duela, nolabait, ez? Mhm. Bai, aldi berean boterea eraldatzen du, ezta? Bai. Bai, baina ez dut ikusten eraldaketa, Vale. Venga, nik ere eraldaketa deskartatuko nuke. Vale, eraldaketa deskartatuta, gelitzen dugu disiplina eta jarraikortasuna. Kolapsoa. Eta kolapsoa. Gu, barkatu. Agian kolapsoa da, Mhm. Ze soplonaren irudi hori ez dago emoten oso egonkorra ere ez. Eta disiplinak zerbait Ja. karakterizatzen baldin badu da egonkortasuna. Ja. Ziurtasuna, ezta? Baina gero egia da irudiak, eta kasu honetan irudia Ja. da, zoritxarrez ezin dituzu ikusi. Ja. Zuek, baina bai irudiak egiten duela, zuk esan dezuna, ez? Tapatzen dizkio begiak eta Ja. eta hoa emakume horri, eta bere aurrean jartzen ditu dispositibo batzuk, esku batzuk, nun erdian, imaginatu Fatimaren esku bat, begi bat erdian, eta hau bat erdian. Mediatuak daude, Ja, eskumen hori guztiak daude mediatuak bestera batea, eta badirudi gaina kable batzuk ere agertzen direla, inguruan, nolabait kontrolatzeko sistema bat hori da, irudikatzen du, holako... osea, Bai. sistema horren atzean badago pertsona hau, baina badago sistema bat Hori da. mediatzen duena, ez? Bai. Inguruarekin. Orduan badago Hor zerbait, bai. Eta... erakunde bat izan daitekeena edo ordena izan daitekeena, Ordena ez? izan Baina daiteke. ordena horren oinarrian dagoena da soplona hori, ez? Eta egia dakiena baina ez dagoena esaten, eta, ez? Transparentziarik gabekoa, eta sekretuak. Ba, gure gizartean adibidez, aurpegia, osea, ahoa tapatzearena, bai dala oso, osea, zuzenean amate zaitu ez, egoera disziplinario batera. Bai. Ez dakit, ni, orain bida nola aldatu, baina, orain disiplina ikusten, Berriz ere. Ja nire alderantziz, orain kolapsora eraman. Baina ez dakit, ez que igual, bapatean ikusten dut soplona informazioarekin oso lotuta dagoen figura bat, Bai. Eta horren ikusten dudana da, nolabait deskredito bikoitz bat eman dela, ezta? Estatu egiturena, Eta eta baita aktivismoarena ere, eta orduan ja gaude, mira, ez dago narraziorik, ez dago salvaziorik, pillaje eta fosos de cocodrilos, auzokiriak sartu ez daitezen gure generadore, gure gasolina lapurtzera, ezta? Ez dakit. Ez que gero esaten dituzu eta berrirakurtzen dituzunean beste biak niri eraldaketarako ere aukera ematen dit. Esateko, estenatoki horretan dago de todo. Eta dago pixka bat, aktivismoak izan du arrakasta puntu bateraino, eta sortu dira zenbait tresna eta zenbait teknika, baina aldi berean ere beste da frustrazioa ere eragindu, eta oraindik ere iristean nahi genuen hori ez da iristi, eta jabetu gara gainera, ez gerela utopia batean, bizi baizik eta utopian bigo batean, denak izan barko luketen bestela, ze bestela ez dira distopia batean egongo ginateke. Ez dakit. Ba, igual onartu behar dugu tirada hau ez dagoela argi, eta irekita gelitzen zaigula. Eta iritzia eskatu, akaso entzulei? Eta karta joko hori, ez daukagun karta joko hori, eta hori bai egin ezake konpromesu bikoitza adibidez. Hau da, Superfluxi karta sorta bat eskatu, oparitzeko guri, eta oparitzen badigute jendeak
tirada honen inguruan daukan iritzia jasotzen ditugunen artean, banatuko genuke. Oso ondo iruditzen zen. Vale, Bai, ados. horrela ez ditugu behatzak harrapatzen edo dangarko. Oso ondo. Bueno, oso pozik, ambiguitatea ere sartu da, hemen jokoan, eta hala behar du, edo ez, baina horrela Bai, izan da. eskeran deitorren legeak, merdu egia askoak direla, ez? Etorkizuna ezin dela iragarri, eta ez dela existitzen, zer, ez dela, igual argiago izango genuke, ez dago bape argi, hori argi geratzen da. Bai. Energiaren kontuak argitu gabe beraz, bukatzen da... Ikusi dut zer egin duzun hor. Bukatzen dugu saio. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Plazer handi bat, urrengo arte.